Kuadrilla! Kaixo! Bueltan gara geldiune txikitxo baten ostean, gure udako merezitako oporren ostean, hemen gaude bueltan, Kalaskan. Ari, faltan botan hauzu. Noski pixkatu bai, bueltan gara bai. Eta Kalaska familia osoa ere. Osoa ze bueltan dira, nortzu dira bueltan, naia, gure erreportaria bueltan da. Nebukairen minutu bat, bideojoko bat. Challengeak ere bueltan dira. Gonbidatua. Nire partner in crime izan dena urte askoan zehar Iker Villa musikari eta estanda saioko aurkezlea dator gaur. Guau. Aritz, gaur egin behar oso garrantzitsu bat dauka. Galdera oso serio bati, erantzun oso serio bat eman behar diogu. Etengabe galdetzen aritu zareten galderari erantzuteko unea iritsi da. Erantzun bat zor dizuegu. Kalaska. Zer da Kalaska? Zer esan nahi du Kalaska? Zer esan nahi du Kalaska? Zer esan nahi du Kalaska? Oriane, zer esan nahi du Kalaska? Ez zu zinen apuntatzen. Hombre, nik esan ditut. Hane, mesedez, bilatu elu jarren, ia ber zer esan nahi du Kalaska. Egia da, bai, barkatu itzaren baita. Apunteetan daukaten me. Nekinik apuntatzen duen gara. Begira, Kalaska. Izena. Izkanbila edo zarata handia. Pertsona batek edo gehiagok sortutako hotz edo burrumba. Edo beste hitz batzuetan, Kalaska. Bueno, nik, ane! Gusto hartu diot, Niko. Nik ero pixkatxo bat hartu diot, orduan tratu bat egingo dugu. Naia gure reportariari paso emango diogu, ze erreportaje txula dauka, eta gero gu Kalaska egiten jarraituko dugu. Bale, baina, uste du naia zaratatxo etorri dela ere. Zaratatxo etorri da bai, ze aurreko astean aurre estrenaldi izan zuten Goazenekoek zinemaldian, eta naia horri izan da zuetako askorekin batera. Badazpada jaitzi volumena. Baina ez ume gaitik, gure gaitik! Kaixo bikote, hau bai Kalaska. Goazeneko aktoreak iristear daude, eta nire helburua beraiekin egotea izango da. Ea lortzen dudan? Kaixo, nola da zure izena, Markus? Eta asko gustatzen zaizu Goazen? Bai. Zenbat urte ezin ditunetik ikusi duzu? Zer? Batetik hamarrea zenbat gogo dituzue Goazeneko lehen atala ikusteko? 11. Zein da zuen pertsone gogokoena? Garazi. Bosko. Garazi, Bosko, Gontzal... Txazukutu eta ez gelditu, maite duzun hori tortzen duzun arte. Nere elizaldea Badoa, Xabi. Zer moduz bikote, ondo, urduri? Oso ongi. Zan berra dizut, kanpoan galdetu dugunean pertsonai gogokoen inguruan, zuri izen ez dutela esan. Bueno. Goazenen asko dantzatu duzue, baina norekin dantzatuko zenukete agarrao bat Goazeneko aktoreetatik? Nerea Elizalde. Bani Xabier Elizalde. Bale, nork hitz egiten du gehien WhatsAppen taldean eta gutxien? Gehien Julen Taboada, bai. Kontatu didate WhatsAppeko taldean, Julen Taboada agian astunena dela. Zuk hori uste duzu? Euneko unean. Ados, gure kaimantxoa da. Txazukutu eta ez gelditu, maite duzun hori lortzen duzun arte. Bat, bi, ta hiru. Bat, bi, hiru, lau, Goazen. Azen olako giroa. Guau, bai, Aritz, nik horrela oiukatuko banu, ahots gabe geldituko nintzateke fijo. Ni ere, bai. Zu fan bezala zaratatxua zara, baduzu da. Bai, Aritz, bai. Oiukatu dantzatu abestu, bai, denetarik egiten duten horietakoa. Hane, okurritu ze joku bat. Nahi duzu? Venga, bota. Venga, hartu zure instrumentu kalaskatxua. Hau? Hau. Venga, prest. Hau, prest. Bale, botoko ditugu famatuen izenak, eta guk zarata egingo dugu, gustatzen zaigunari, eta zaigunari gustatzen, pues ez dugu emezten zarata egingo. Ulertu dut. Bai. Está, bale. Ba, Tomas Bulegoko abeslaria. Gustatzen zaigu. Nik, duplako gari eta bainat. Torri? Ez dira torri orain? Torri, claro, etorri gugana. Zer zaudete itxarote? Claro, etorri gugana eta Kalaska izango duzue Kalaska pilo bat, claro. Chappell Rounds. Ez du ezagutzen, ez da? Ez dakit nortzuk diren. Bueno, barkatuko nortzuk diren? Ez dakit ezer. Taylor Swift! Ba, ez zara, Swiftia zara? Bai. Orain ulertzen zerbait izaizu. Zu ez?
Ni, bueno, bai, Zu Maite, Teitei. Teitei. La teitei. La Teitei. Soinu langa zeharkatzeko ordua iritsi da, Neburen erronka berriarekin. Guau, Nebu, minutu bat, bideojoko bat, aurrera! Bueno, esan zuten bezala gaurkoan soinu langa zeharkatuko dugu, ze literalki bomba espazial bat ekarri dizuet. Adi, bagoazela. Aste hontako bideojokoa Estereden Binary Stars da. Tiro joko espazial frenetiko bat, shooter rogelike generokoa, espaziontzi bat kontrolatuko duzu, aurkitzen dituzun etxai guztiak akatzeko. Bideojoko hau euskaraz duzu eskuragarri. Dena kaos hutsa da, zarata estandak eta akzioz beteriko bideojokoa. Ez dute denboa iteukiko ez da jakiteko zertan izazten. Partidak motzak eta intentsoak dira. Honena, partida bakoitza ezberdina dela. Maiak guztiz random sortzen dira Minecrafteko mapak bezala. Partida hasieran zure ontzi aukeratu eta arma berriak probatzen jungoz. Laser izpierraldo ametraiadora espaziala, botereak eta beste gauza pila badaude, ontzi bakoitzak bere ezaugarriak ditu, eta aurkituko ditugun etxaien arabera batzuk edo besteak aukeratzea, dexente aldatuko ditu partian ondin orako. Beraz erne ibili, joko azkarra gustoko baituzuta kaosan erdian bizirauteko erronka nahi baezu, hau da zure jokoa. Gaina lagunekin kooperatiban joka ezakezu akzioa bikoiztu eta zuen abilezia eta laguntasuna proban jarri. Denak alaiska baten artia. Eskil dexente berko ezue joko hontan onak izateko, eta sortia zuen alde egotia ere oso garrantzitsua izangoa. Ez daizu gustatu, Zaratatxu egia, Ez daizu gustatu ezer. Bai, pillo bat. Apuntatuko du nire zerrendan eta guzti, bai, baina agian denbora luzez jolasteko... Begira, lehenkoan irakurri nuen streamik luzeena 576 orduko. 576 ordu. Benetan. Ba, gutxi gora bera... 19 ordu. Egunean. Bueno, eta pisa egin, afaldu, lo, komunera joan... Jan, pentsatzen dut, dena bertan. Pisa, pues ere bai bertan, agian botilla bat, edo zerbait edo, hori bat edo kiko dute. Lo egin, zertarako. Eta kalera joan... Nik nahiago dut, etxe barruan gelditu beharrean, kalera atera. Adibidez, challengeak egitera. Bai, ikusi nahi duzu gaurko prestatu dudan challenge. Noski ikusi nahi dudala gaur prestatu duzun challenge. Aurrera! Kaixo! Challenge salseroak bueltatu dira. Gaurkoan 2 aukera emango dizkizuet eta zuek 2 aukeretako bat aukeratu beharko duzue. Erraza dirudi, baina ez dizuet bapere erraz jarriko. Goazen! Prestaudete? Bai! Lehenengoa, munduko hizkuntza guztiak jakin edo animalien hizkuntza jakin. Munduko hizkuntza guztiak. Animaliak deuna. Animalien hizkuntza jakin. Zer esango zenioke animali bati? Zemouz. Zure barruko arropa guztia, zikin eraman beti, edo zuen hortzetakoak zikin egotea beti. Hortzak. Arropa igual. Pastel zaporezko kaka jan, edo kaka zaporezko pastela jan. Kaka saporezko pastela jan. Pastel saborezko kaka. Kaka. Kaka jan. Kaka jan. Bai. Mundu guztia biluzik ikusi, edo mundu guztiak zu biluzik ikustea. Mundu guztia biluzik ikustea. Ikusi. Ni bestiai. Imaginatu zuen klase guztia biluzik, irakaslea eta guzti. Fatal. Imaginatu afari familiar baten eta danak biluzik. Nahiagoet, ni biluzik guztia baino. Eta azkena, mugikor gabe hilabete bat egotea, edo dutxatu gabe hilabete bat egotea. Mugikor gabe. Gaur dutxatu zarete? Bai. Nien naiz dutxatu gaur. Ane, heldu da, Toki aldaketa. Gonbidatuaren unean. Gonbidatuaren unean, ni pixka bat erdilduta nabil. Orduan lagundu idaztu. Bueno, improvisatu zerbait. Improvisatu eta kantatu ere bai egin behar dugu, Zau da, estanda. Guau, polifazotikoa garagu, danetik. Iru garagu. Noski. Peselan? Bueno, kuadria berriz gaude hemen, gure elkarrizketen txokoan. Gaur zarataz asko hitz egin dugu eta zarataz asko dakien pertsona bat ekarri dugu. Gerrik asko ondiatzearen, Gipo? Guk aurkeztuko zaitugu estandako aurkezle bezala, baina hortaz aparte, musikari bezala ere bai, Revolta Permanent, herri oiuan eta gaur egun STR maitean ere bazaude. Iritziko da momentua gelditzeko, baina momentu ez da iritsi. Estanda saioaren 2. denboraldian zaudete eta hor ikusi zaitugu, pres, bero, Hortxe doa, 2. denboraldia, berrikuntza batzuekin, plato berria, eta lehiakide oso onak.
ez dakit oso zuzena da nago esatea, baina uste dut, iazko denboraldiarekin alderatuta, aurten lehiakiden artean oso maila altua dagoela. Favoritorik daukazu? Venga, hona agenda guztitzen etortzen. A ber, agian goizegi da norbait favorito bezala eukitzeko, baina bai dut. Horren gehiago guztitzeko, Iker, gehiago guztitzeko, ba. Iazko denboralditik, zure favoritoak irabazi zuen bai ala ez? Ba, guztiko naiz, ez. Ez, eta esango dute, nire favoritoan hori zan, aurreko denboraldian, Julen Leturiondo. Zan nire favoritoa, uste dut artista puska bat dela, baina bai, ni gogoekin gelditu nintzen bera finalean ikusteko. Kalean ere bai, egin dizute galderaren bat, ikusiko dugu zer galdu dizuten kaletik. Bai, guazen ikustera. Zertan moldatzen zara hobeto, aurkezle edo epaile modura? Bueno, esango dut, kontatuko dute kuriositate txiki bat. Kontatu. Proposatu zidaten, lehenengo momentu batean, epaile moduan sartzea estandara. Ez nuen ikusten oso argi, eta orduan proposatu zidaten aurkezle rola, eta esan nuen, frogatuko dut, eta egia da, askoz be gustara. Guai. Iker, eta zu, sorte honeko edo sorte txarreko konsideratzen zara? Aurreko astean, jo nintzen Madrilera, aparkatu nun Madrilen, eta aurrengo gunean, kotxe hartzera jo nintzenean, kriston kakardoa nuen lehiatian. Bai, sorte txarra ez dakit. Bakalean, honi buruz galdetu dugu, ia ze erantzun duen jendeak. Iritziak? Ba, sorte txarra bantxe, ze proiektu bat aurkezteko lehenengo taldea gehala esan digute bantxe. Ez que eretatik anero nintzala, eta jefa aurkitu nun frenten. Ba, etxira nijo dela klasetik bueltan, eroriztaizian etxeko giltzak eta astensore azpira juntzian. Niri atzo katua etxisa egin zidan sandalietan, eta ja sandali horiek agur. Agur. Bueno, eta orain kaleragoaz berriz Iker, eta Ane, beste galdera bat ere, badagoelako zuretzat. Bueno, Iker, parte hartu duzun talde guztietatik zein da kutunena? Bueno. Talde guztietatik eramaten dut zerbait, ona, txarra beti uzten dozu hor, ez? Egia esango dut, nire bizitzan une politenak eman dizkian taldeak, eseterre da. Tio, negarringo. Baina badakizu, zenbat lekutara jungara, zenbat aventura, zenbat kontzertu, zenbat movida, bebai, zenbat dena. Baina guzti horretatik ateratzen duzun eta gelditzen dana ez, joe, Ze polita. ez daukatu darik, bai. Eman besarkada bat. Hale, ja, akabo. Polita. Nik esan beharra daukat, kanpotik ikusi zaituzte dela jotzen, elkarrekin, eta ikusten dela bebai, lagunak zaretela denbora askotatik, eta oso polita dela. Bueno, bikote, estandako lehiakidek abestu, dantzatu eta interpretatu ere egiten dute, eta saiatuko gara gu euren mailan jartzen. Bakoitza, egongo da, karakterizatua, superrondo, euskal abeslari edo talde batena, bale? Eta hortik aurrera, egin barko dugu, interpretatu alik eta oberen, eta justizia egiten, noski baiet, abeslariei eta taldei, euren abestia. Esan zenidan, ez dela bere horrela bizitzea. Esan zenidan, esan aponien egitatzea. Eta begira, egunaki esidoaz. Esan zenidan, jasan ezinak nintzela. Mendikate honek lotuta, zure zaurian irea, ta ez dutu hau denona. Itxasargia testigu da, zeuen urratxa gurea da, ta itzulera denona. Gora Euskal Herria! Txaloriek! Itzuli dira, Noiorriko egiziziak, Noiorrako zeru horriak, Giban
Bueno, Iker, heldu gara, amaierara, eskerrik asko etortzearren. Zuei, Nola bizara? oso gustora. Bai. Bai, etorri barko Laster dizuet bat batean. izan da, zuen aukitzea. Oso bera. Hori da, eta gogoratu, Iker, biltxo, sareetan jarraitzea, estandare bai, eseterro ofiziala, kalaskere bai. Urrengo astera arte, Agur, agur!